Guk uste dugu ezetz. Guk uste dugu Euskal Herri osoan gaur egun aldaketa politikorako gogoa nagusi dela. Nafarroa garaian bertan eta gertatzen ari dena gure ustez ez da jendeak gobernu aldatzea nahi duela. Pentsatzen dugu baiez, jendeak Bartzina kanpora joatea nahi duela, jendeak UPN hortik kendu nahi duela, erregimena, hamarkadetako erregimena erori behar dela, baina horren atzean dagoena da, gure ustez, da aldaketa politikorako gogoa. Eta hori ez da lortuko bakarrik gobernu aldaketa gutxo batekin. Hori baino gehiago behar da. Ziurtatu behar da, hori baino gehiago dagoela. Eta gure ustez, horretan, aldaketa politikorako gogorren baitan, badago ere, gainontzeko Euskal Lurraldekiko harremana aldatzeko gogoa. Eta guk uste dugu, urrengo urteak izan behar dutela, aurrera pauso batzuk emateko oso aproposak. Eta egiten hasi behar dugula. Horregatik nik uste dut, urrengo urteetan, eztabaida hori egiten baldin bada, hemen Gasteizen, baina Iruñan ere egiten baldin bada, guk uste dugu hemendik urte batzutara posible izan behar duela nolabait elkarguneak topatzea bertako hau da, hemengo eta hango instituzioen artean benetan lortzeko harreman desberdin batzuk eta pausoka benetan lurralde batasunerako urratxe zehatzak ematea.